Gaur elkartu gara eskerraldeko eta meatzaldeko talde emakume talde desberdinak aldarrikapen batzuk adierazteko. Eta aldarrikapenak dira berrikuste ginekologiko sakonak maiztasunez, zerbitzu egokituak anistasun funtzionala dutenentzat, izan ere, kolektibo honek jasaten duen zanpalkuntza sakonagoa dela eta antizortzerako eta aurdunaldi librerako eta doako borondatezko etetenerako aukera eta sexualitate eta menopausierako informazioa eta formakuntza. Orain dela 30 urte hasi ginen holako kontzentrazioak burutzen, gure medikuek eta ginekologoak kanpoan uzten gaituztelako, ez dizkigutelako berrikusteak egiten, ez dizkigutelako kasurik egiten guk ditugun sintometan. Ba, berrikuste ginekologikoak ez dizkiguten ez egiten, ba, hemen gaude urtero bezala borrokan, aldarrikapenak egiten, eta gure eskubideak defendatuz elkartu gara, ba, hori esandakoa eskerraldea eta meatzaldeko emakume taldeak.